Kaixo, Arate Mendez Bebalko naiz, matematika irakaslea, eta B2 bideko atasa honetan escape room bat prestatu dut DBH lehenengo mailako ikasleentzat. Kaixo, gaur erronka berri batekin natorkizue. Escape room bat prestatu dizuet geometria birpasatzeko. Gogoratu, laukia, zirkunferentzia, triangelua, errongoa eta trapezioaren perimetroa eta azalera kalkulatzeko formulak ikasi behar ditugula. Apuntatu itzazue formula hauek kuadernoan. Beharko dituzuen tresna guztiak prest dituzue? Aurkituko dituzuen erronkak hauek dira. Perimetroa kalkulatu, azalera kalkulatu, irudi geometriko konplexuak eratu. Orain bai, iritsi da hasteko momentua. Logela geometrikoa. Matematikako irakasleak zure klasekideak klase baten sartu ditu eta giltzarrapo batekin giltzapetu du atea. Escape roomeko erronka guztiak ebatzita, giltzarrapoaren kodea lortzea lortuko duzu. Guazen klasekideak laguntzera. Created using Powtoon.